Irratia. Haustura ala erreforma, lehen atala, Iup Lala. Efectivamente ha habido una explosión de gas. Yo estoy junto a ellos. Ya están los bomberos con esto y con coches enterrados. Por lo visto son unos heridos que se los han llevado al equipo Contexto. Pregunte si al presidente del gobierno le ha ocurrido algo o no. Los funcionarios del coche de escolta han resultado heridos y estamos tratando de localizar el coche del presidente. Bien, que no dejen la escucha. Vamos a ver, según nos informan, aquí también en el lugar del suceso dicen que un coche que le ha cogido la explosión de lleno y que lo ha subido hasta la azotea. Acaban de subir los bomberos, llevaban 3 ocupantes. Bien, recibido. Adelante, K20, adelante. Vamos a ver, parece que el coche que hay en el tejado es el del presidente del gobierno y parece ser que está muerto. Y todavía no lo podemos confirmar, ¿eh? Parece que está muerto. Madrilen nengoen eta nengoen kazetaritzako ikasketak burutzen. Eta orduan ni nengoen praktikak egiten ABCen. Teresa Toda, gerora egin egunkariko zuzendari orde izandakoa. Telefono dei bat jaso nun, nire beste amona zegoen ospitale batean ingresatuta. Eta orduan deituzun esanez, karreroarera eraman zutela, ez daki zer gertakizun, eta ez daki zer, eta nik hortan perezosa, nire 23 urtearekin areajun nintzen, zuzenean. Eta beti gogoratuko dut, hurbildu nintzen pilo bat. Toki, beraiek zeuden geletara, baina oso gaztea nintzen ez nintzen ausartu, gehiago hurbiltzea eta hola, ez? Eta orduan jo nintzen nire amonarekin pixka bat egotea, eta atera nintzenean ja zeuden hor militarrak eta ja dena zegoen pixka bat antolatuta. Baina lehenengo momentua hori izan kaos bat. Hor zeuden jende gizonezkoak denak, trajedunak eta ez dakizer, eta oso momentu berezia zen. Eta gero ja berehala arratsaldez lanera joan ginen, eta hor gertatu zen ABCtikan oso gertu dagoen kale batean, ez? Orduan, ABCen zeuden goizean argazilari batzuk eta berehala jun ziren argazkiak ateratzeko, porque kriston estanda, eta gu iritsi ginenerako, ABCen polizia zegoen, polizia armada, eta eskatu zizkiguten, DNI eta dena, eta, sartu ginenean, hor zegoen, kriston tentzioa. Eta argazkilariek argiki esan zuten, esto no es una explosión de gas, zuloaren formagatikan, ez? Eta orduan jaz izan dena, hasi ginen edizio bereziak prestatzen, eta ez dakizer. Eta gero ja gauez, gogoratzen dut gurasoen etxera jun nintzela, porque, haiekin pixka bat egoteko, zeren tentzio ugaria zegoen Madrid batean, ez? Eta gogoratzen dut, 27ko autobusean sartuta, eta ez zegoen inor kalean. Isiltasun erabatekoa, zan como bomba atomika erori balitz bezala, ez? Esan zigutenean, altalako presondegian, esan zigutenean. Itziar Aizpurua, Burgosko auziaren ondorioz espetxeratua. Entzun genuen, Karrero Baliken zerbait gertatu zitzaiola. Eta gazlerkate bat izan zela. Eta Karrero Blaikon zerbait. Karrero Blaikon lerketa bat, nola da posible, lerketa baten, gaz lerketa batetik gora jutea eta bera izia eta izerura igo zuela eta hori, ez da posible hori. Hori ez da horrela izan.
Carrero Blancoren heriotzaren inguruko albistegi frankista. Un cráter en la calzada de unos 8 metros de diámetro por 4 de fondo y graves daños en los edificios colindantes provocó el potente explosivo colocado por los terroristas que dieron muerte en Madrid al presidente del gobierno, almirante don Luis Carrero Blanco. El bárbaro y criminal atentado se produjo en la calle de Claudio Coello, muy cerca del cruce con la de Maldonado, cuando el presidente del gobierno, después de asistir a la Santa Misa en la iglesia de los Padres Jesuitas, montó en su automóvil para iniciar la jornada de trabajo. Esta raya en la pared sirvió a los asesinos como señal de referencia para accionar el dispositivo automático en el instante preciso en que el automóvil en que viajaba se situó sobre la carga explosiva. Y este es el semisótano desde el cual perforaron un túnel subterráneo hasta el centro de la calzada. Bueno, 1973 Iñaki Egaña, historialaria. Presidentearen aurkako ekintza, magnicidio esaten dute askotan, nik tiranizidio hitza azken finean diktadura batean bizi ginelako. Eta orduan, kriston estanda bi aldetikan, estanda fisikoa, filmetan eta liburuetan azaldu den bezala, eta gero estanda politikoa ere beste aldetikan. Izan zan gainera Euskal Herritik kanpo etak egiten zuen lehenengo ekintza, eta ez ekintza arrunta bat, baizik eta Espainiako presidenteren aurka. Carrero izan zan deitzen zioten garai horretan Francoren izurdea, Delfina, ez? Soy un hombre totalmente identificado con la obra política del caudillo. Mi lealtad a su persona y a su obra es total, clara y limpia, sin sombra de ningún íntimo condicionamiento ni máculas de reserva mental. Carrero Blancoren kargu hartzea. 1973ko ekainaren 9. Declaro igualmente mi lealtad, con la misma claridad y la misma limpieza, al príncipe de España, su sucesor, a título de rey en la jefatura del Estado. Bere alter ego izan ziteken. Hasieratik gerra garaian berarekin batera, almirantea, eta ez bakarrik Euskal Herrian eta Espainia estanda egin zuen albistea, baizik eta Europa osoan. Ekintza izugarria. Aldatuko behar zuen gainera transizioaren plana alde batetik, eta bestetik ere hankaz gora jarri zuelako bai alde batetik Espainiako erregimena eta baita ere oposiziokoa, ez. Nik esango nuke gainera, nik ez dut esaten hori bakarrik, baizik eta jende guztiak eta garai hori ura aztertu dutenek hala esaten zuten, ez? Frankismoaren gertatutako albisterik importantena, horrek baldintzatu zuelako urrengo urtean. Nik gainera esango nuke handikan 2 urtetara edo 3 urtetara okerrerako. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, hoberako, baina bai, agian hoberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak eta berak egindako dana, ez? Preso asko, tortura gehiago, erbestera jende asko, ez bakarrik abertzaleak edo etako kideak, baizik eta alderdi guztietakoak, bi edo 3 urte oso gogorrak izan ziren. Ekintza nik usten dut gaur egun nahiko ezaguna da, 50 urte pasa dira arren, oraindikan gauza batzuk ilunak daude, zen eta hor ere narratibaren eta kontakizunaren
nola baita esateko esango nukenik, egon dira ikuspegi ezberdinak interesatuak, erabat interesatuak, agian amerikanoek edo beste batuek parte hartu zutelako, gezurra hutzak, etako komando bat izan zen, gaur egun gainera jakin badakigu zeintzuk izan ziren. Sabíamos el recorrido que hacía Carrero, tanto para ir a la iglesia como para volver de la iglesia a casa, que siempre volvía a casa, a no ser que iría a algún consejo de ministros, alguna cosa. Entonces, si sabes el sitio, sabes la hora y por lo que tiene que pasar. Iñaki Pérez Beotegi, Wilson, etako militante ohiaren adierazpenak EITB-en. Y luego por un sistema de, como se enciende de contacto con un cable. O sea, las tonterías que se dijeron luego, que yo creo que esas tonterías vinieron más que nada porque les cogió tan de sorpresa al régimen. No se pensaban que se podía atentar contra Carrero ni contra ningún ministro. Tenían una prepotencia tal que se pensaban que eran intocables, que dijeron que se había habido un técnico de la Legión extranjera en explosivos y tal y cual. Eso es todo mentira, o sea, poner una carga de dinamita es un circuito, le das con un contacto, hay mil formas, ¿no? Luego también todas esas cosas vienen un poco por las razones interesadas que tuvo el Partido Comunista, el gobierno vasco en el exilio y tal, que como no se esperaban, no sabían nada de nada, no podían asimilar que una serie de gente joven o gente de ETA, que éramos, al fin y al cabo éramos críos, comparados con ellos, podríamos hacer algo que a ellos ni se les había ocurrido hacer, ¿no? Alkaleko presondegian ginenok orduan, garai horretan, etakoa ginen gehiengoak, kondena handiak genuenak, PCkoak ere bazeuden, Partido Komunistakoak, eta sartu ertenien ibiltzen zirenak, eta Santiago Carrilloren esku exekutibakoa, amistadea handia, berarekin harremana handia genuena, baina beti ibiltzen sartu ertenean. Etak Carrero Blanco hil zuenean, Alkalan zuten preso Itziarraizpurua. Melito Mantzanasen aurkako ekintzaren ostean egindako Burgosko auzian epaitu eta zigortu zuten. Eta Madrilgo mugidetan zeuden jendeak epaidituak, hain zuzen gure epaiketatik sartutakoak. Eta frapeko jendea, ere bai. PCkoa momentu hartan topetik epaituek izan behar zuten. Sumario 1001 izenarekin. Langileerina eta antzauden PCko jende mordua oso ezaguna, Salbea Paisa, Carrilloren eskuko hor guztiek aixuko dibakoak eta mordoa zan. Oso garrantzizko epaiketa. Eta ondorengo egunetan, zezura igo zuenean, sinistu erakundeak egin zuenik eta bere gaina hartu zuen, hasi ziren gure kontrako txutxumutxuak, eta hau da bestea, eta ziakoak izan zirela, eta maila horretan berberetan, EAJkoak ere gauza bera esate zuten, hain zuzen Melito Manzanasekin gertatu zitzaigun bezala. Gona kontuak eta zirela, ongo zean Meliton sartutat zegoela, Guardia Zibil baten emaztearekin arke eilko zuela beste, ezin sinistu, horlako jauzi bat izatea. Beti, PNV beti gona, kontra baita ere egindako gauza bat, sinistu nahi ez. Eta, PCkoak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Eta, itzoiek entzun da eta aldentzen egon ginen pixka bat. Amistadea handia nuena gainean neska honekin, gero, PSOE sartu zen, eta kargu handi bat, gobernadore zibil kargu izan zuen PSOE.
baina bueno, bakoitza bere bidetik jarraitu dugu. Eta bueno, hain zuzen hitz horiek entzun genuenean, garbi adierazten zuten, Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea, zalantzarik gabe. Hor, eskerrak guri, bide hori askartu egin zen. Frankori eman zitzaion puntilla. Salbuespena izan zen hain zuzen ere erbesteko jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako euskaldunak ez dire izan, baizik ez dire izan zen eta izango baziren, ni euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Eta horregatik jun ziren bi militante Parisera, han zegoen, Marxo kalean zegoen lehendakaritzaren egoitza, eta bi militante jun ziren Parisera hori aipatzea. Horietako bat izan zen Pertur gainera. Perturrek idatzi zitun, Pertur izan zen garai horretako iaia idatzi guztiak idatzi zituna, gero dakigunez estatu terrorismoak desagertarazi egin zuela, baina Pertur idatzi zituen Carreroren komunikatu, urrengo 3 komunikatu, bata erreibindikazioarena eta urrengo bilak ja zutiken, zutik zangarai horretako etaren aldizkaria, zergatia, eta esplikatzen pizka bat nola izan zen atentatua, eta baita ere irakurketa politikoa. Eta bitxia da zen eta oposizioko askok alderdi sozialistak esate baterako esaten zuen horrekin Carreroren erorketarekin etorriko zala regimenaren erorketa, eta etaren iritsiz ez zuten hori uste ez, eta Perturrek etaren agiri horretan ondo aipatzen du, horrekin ez da etorriko frankismoaren erorketa, baizik eta beste urrats bat izango da, eta baretar. Eta hirugarren idatzia izan zan zutik berezi batean, eta zutik horretan detaile gehiago ematen zitun, eta hori izan zan hain zuzen ere abia puntua Operación Ogro liburuaren lehenengo bizkar ezurra egiteko, ez? Atentatuaren ondoren handikan 6 hilabete batetara etak argitaratu zuen liburu bat, Operación Ogro, Julen Agerre goitizenez, Eva Forestek idatzitakoa beste batzuen artean. Tartean ere bere bikotea, garaiko Alfonso Sastre, etako zuzendaritzako ere zuzendu egin zuten, eta horrek izugarrizko zabalkuntza eman zion ekintzari. Egontzen ere arikita bat, ez? Zetaren aldetik, ekintza egin ostean ere nola saldu hori, ez? Liburuan nola kontatzen den iesaldia, gero bordelen egiten duten, ez? Agerraldia pixka bat azalduz, hor, urrengo egunak orduak ere planifikatuta zeuden ekintzaren parte ziren nolabait. Era bat, eta ni gainera alde batetik, etaren zuzendaritza erabaki batzuk hartu zitulako, nola kudeatu urrengo egunak, eta gero beste aldetikan, komando berak kudeatutakoa, eta komando beran argala zegoen, eta argala oso tipo berezia zan, eta argalari gustatzen zitzaion gainera, olako despistatzeko, olako izaera, berea ere, bere izaera propioa ere, pelukekin edo inkluso ia tintatzen eta olako gauzak, baina baita ere, ez dakit, trufa egiteko gauza batzuk, ez, adibide batzuk jarriko dizkizut esate baterako, liburuan aipatzen da Portugalera juntzirela, ies egin zutela, eta Julo Pontecorvoren filman, hain zuzen ere, horrela bukatzen da filma, ez, kamioi batean, eta liburuan horrela saltzen da, hori gezurra da. Bueno, gezurra edo ez da egia. Komandoa Madrilen bertan eskutatu zan, han egon zan iaia 2 hilabete,
eta gero kotxez Hondarribitik txalupa batean iparraldera, eta elkartu ziren hain zuzen ere Miarritzeko kanpinean, eta han ospatzen dute dana, ez? Eta kuriosidadez, edo kudeatzen zuena kanpina zan Feliz Likiniano, etaren ikurra egin zuena, ez? Kanpina, eta gainera argazki batzuk egon badaude, ez? Gero beste aldetikan esate baterako, Claudio Coelloren kalean, sotoan egin zuten, zuloa egin zuten tokian, eta esate baterako, paper pare bat utzi zituen argalak idatzitak, Sevilla aipatzen, eta orduan poliziek urte batzuk beranduago aipatu zuten bezala, beraiek uste zuten komandoa ies egin zuela Andaluziarantz, ez? Eta lehenengo pistak hortan. Eta komandoa zegoen eskutatuta, babestuta Alkorkoneko etxe batean. Bordeleko prentsaurreko hori? Bordeleko prentsa danak ziren figuranteak, Bordeletik gertu zegoen etxe batean egin zuten prentsaurrekoak, komando Alkorkonen zegoen bitartean, handikan egun batzuetara, eta horra azaltzen ziren guztiak figuranteak ziren, ez? Nota de la Dirección General de Seguridad. Las investigaciones efectuadas por la policía para descubrir a los asesinos del almirante Carrero Blanco han dado, hasta ahora, entre otros resultados, el de la identificación de los miembros del grupo terrorista que ejecutó la bárbara acción. Todos ellos pertenecen al llamado Frente Militar de la ETA, Quinta Asamblea, con base en el sur de Francia, de la que parten hacia nuestro país. Carrero Blanco pasatzen zegonean, Etak 1900 eta 1973an Carreroren aurkako ekintza azaltzeko Bordeletik gertu egin zuen prentsa agerraldiko soinua. Tous les commandos, ils savaient des stylos pour le bruit. Onda expansiva engatikan. Au moment de l'explosion. Bai. Ondotan oraindik eztabaida zegoen redakzioan ze gertatu zen. Redakzioan, ez, beste arlotan, ez, politika mailan edo nola kaleratu edo, porque lehenengo momentuan izan zen gaz izurketaren ondorio bat izan zela, ez? Claro, gogoratu behar dugu, hasieran, lehenengo kazetarik eta jendea areari iritsi zenean, ezekiten kotxea goian zegoela. Osea, claro, izan zen impensable, ez? Eta, baina bai, ni ikuste dut, kaseta argazkilariek atera zituzten irudiak berehala errebelatu zuten. Osea, gu oraindik ez geunden, nik uste dut gu hirurak aldera zartzen ginela, ez? Egun hartan, igual lehenago junginen, porque, claro, Francoren biografia eta hori guztia bai prestatuta geneukan, porque ordurako nik uste dut ja bera bai gaixotu izan zela, eta orduan beti periodikotan pues hori prestatuta zegoen, baina bestea ez, noski. Frankismoaren ere ez usteko izan zen, ekintza hori? Erabat, zen eta Burgoseko epaiketarekin, 3 urte lehenago emandako epaiketarekin, nolabait pentsatzen zutelako etak erabat deseginda zegola. Yo me considero prisionero de guerra y me acojo los convenios de Ginebra. Lo que ocurre es que no quiero hacer uso del derecho. Burgosko epaiketa, auzipetuen azken hitzartzea. La lucha del pueblo vasco y la presión que sufre con Euskadi Askatuta. Etak, 1978an, bere zelura bota zuen Meliton Manzanaz. Eta, horregaitik gero, esan ginen ere bai epaitu bat. Egin genuen gerra kontseilu hau egin gondun erregimenaren salaketa, Franco epaituak izatetik epaile bihurtu ginen, arrotasun handiz diot,
momentu hartan prest ginen guztiok hiltzeko, Euskal Herriaren alde oso prestatuak gaina, prest. Eta, epaia hain gogor izan zenura, hain bortitza behaientzat, eta hain ezustea, epaia alakotxea izan zen. 6 heriotza zigorra eman beharrian 9 eman zituen, eta 3 kideri binaka zigorra. Hoietako bat iokin zen ere bai. Eta, Gerra Kontseilu hau ezaguna izan zen, Europan eta mundu osoan mugarri izan zelako hain zuzen, horregaitik ez. Euskal Herriko kaleak, plazak, Franco komutatu zuen heriotzak hain zuzen borroka, tinko eta zuzena, zintzoa eta emankorra egin zuelako herriak. Eta Burgosko prozesuak bumeran efektu izan zuela nik garbi nago. Eta nik 3 elementu hauek izan zian ezinbestekoak. Hori ondorio gisa aipatzen ditute neure 3 elementu. Bat, akusatuen disposizio osoa heriotza zigorrak izan da ere azkenengo muturreraino eramatea. Osa, prest egotea. 2, Euskal Herritarren implikazio osoa akusatuetik bat egine. Batez ere heriotza zigorra zeukatenekin. Gugia 2. mailan geunden. Eta 3. nazioarteko elkartasun zintzoa eta irmoa. Gerra Kontseiluan epaituak izan ginenokin bai, baina baita ere Euskal Herriak bere burujabetzaren alde egin zuen borrokarraktik. Eta hori da garrantzizkoa oraindik. Gu bizialai, guk zer egiten egiten duen borrokaren alde ateratzea nazioartean hori sekulako izan zen. Orduan, horrek 3 gauza adierazten du bat. Eta guztiz legitimatua atera zela epaiketa hartatik. Legitimatua. Eta izan zela Euskal Abertzaletasunaren erreferente mundu osoan. Zerin, orduan eman zen ezaguna Euskal Herria existitzen zuen herri txiki bat Europan da etzala, espainola eta frantzesa. Orduan, erreferente izan zen. Eta erreferente bakarra gaztearentzat ere. Eta 3. militantzia berria sortzeko ere balio izan zuen. Hortik sartu zen erakundera jendea erroz. Burgoso prozesua nolabait eman zion lekua Euskal Herriari munduan zehar, eta azken finean oso herri txikia, eta Franco, diktadore asko, Salazar ere bazegoen Portugalen, eta beste hainbat tokietan diktadore asko, Hego Ameriketan eta orduan Burgosoko prozesua eman zion nolabait eremu bat erresistentziaren gunean, mundu zabal horretan. Baina Carreroena eman zion eremua eta toki bat munduaren erresistentzia baino gehiago erregimen hoien aurkako ekintzak egin zitezken, eta orduan nolabaiteko etaren ospea, komatxoen artean nahi badegu, etaren ospea erabat zabaldu zen. Burgosekoa izan zen alde batetik, nolabait Euskal Herria kokatzeko munduan, baina ja etaren presentzia kokatzeko eman zion Carrero Blancoren aurkako ekintzaz, eta garai horretan Europan, Ameriketan alderdi komunistako talde gerrillero batzuk egon baziren, baina Europan bakarrik ezagutzen zen Irlandaren borruka, iraren bidez eta bar. Eta orduan Carreroren ekintza saltoa izugarri izan zalako, lehen aipatu dugun bezala, ikurriñak jarri, ikur frankistaren aurkako, komisario torturatu baten ekintza, baina ekintza ez oso espektakularrak, eta Carreroren aurkako esan nola nahi egenko ekintza, baizik eta presidentearen aurkako, tirano baten aurkako ekintza. In nomine patri et filii, gora jauzinta duzu erori, zelilatan izbaitzen nigorri,
laguntzat gynintzok Carrerori, jenten lasterkatzaile krudela, beradie igorri, juplala. Hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizabez. Madrilek eta Parisek ere, bi gauzaren kastia hundie, Euskaldun ta txipien zanpatze, ezin da iraun eternitate. Jenten lasterkatzaile krudela, beradie igorri, juplara. Hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizabez. Goresten haigu goresten eta populiaren makila hizta, hire indarra handia baita, herria hitaz bozkariatzen da, jenten lasterkatzaile krudela, beradie igorri, juplala. Hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, Lander García, historialaria. Jublala, edo bolo Carrero bolo bezala ezagutzen den kanta. Etxamendi eta Larraldek abestuta, Martin Robbins izeneko artista batek egindako musika bat erabiliz. Euskal Herriko historian leku bat hartu duen kanta. Jertseiak gora botatzen zuen kanta. Euskal Herrian egiten zen segurenik lehenetariko performance politiko batean. Eta ez bakarrik Euskal Herrian izan zuen oihartzuna kanta horrek, Jublala kantak. Badago bertsio bat, 2003an banda basoti talde italiarrak egindakoa, Así es mi vida diskan atera zutena. Diska horretan mundu mailan azken hamarkadetan egondako borroka ezberdinei kantatzen diete, Kuba, Nicaragua, eta bertan Euskal Herriak badauka leku bat, Jublala kantaren bertsio honekin. Euskaldun ta txipie zanpatze, ezin da iraun eternitate, jenden lasterkatzaile krudela, beradie igorri, jublala. Koitoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizare. Jenden lasterkatzaile krudela, beradie igorri, jublala. Anguriak koitoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizare. Goresten naigu goresten eta populiaren makila izta, hire indarra handia baita, herria itaz bozkariatzen da, jenden lasterkatzaile krudela, beradie igorri, jublala. Hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, jenden lasterkatzaile krudela, beradie igorri, jublala. Hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizare. Analisia, Floren Ahoiz, Iratzar Fundazioa. Pentsa ezagun, Carrero Blanco nortzen, Carrero Blanco zen frankismoaren bigarren agintaria.
Franco zeon, eta bigarrena Carrero Blanco zen. Gobernuaren burua, almirantea, militarra, beraz, eta bueno, bere biografia batean erregimenaren eminentzia gris bezala definitu zuten bestea beste, ez da? Hau da, oso pertsona importantea diktaduran, eta etaren atentatu batean hildakoa, ez da? Impactua oso handia izan zen, frogatu zuelako beste erregimenaren segurtasunean utxune handia bazela eta erakundeak bazuela halako zerbait egiteko gaitasuna, hori zalantzan jartzen zuten batzuek, izugarrizko jartzuna izan zuen, eta bai Euskal Jendartean, bai Espainiar Estatuan, bai nazioartean, batetik, batzuek ezagutzen zuten Euskal Herriaren borroka, ezagutzen zuten eta erakundea, baina inor gutxik pentsat zezaken tamainako olako dimensioko ekintza armatua, atentatua egitea. Gero hor daude interpretazio ezberdinak atentatu honek suposatu zuen, azta interpretazio horiek lotuta daude ere diktaduraren luzapenaren inguruko planez, ezta? Batzuen arabera, Carrero Blanco izango litzateke heriotza atentatoa gertatu zean, izango litzateke Francoren ondorengoa, hau da, diktaduraren jarraipenaren arduradun nagusia, ezta? Ni ez nator bat ikuspegi horrekin, ikuste dute Carrero Blancoren kontrako atentatuak eragin handia izan zuela, Carrero Blanco bazelako frankismoaren ondorengo sistema gidatu behar zuena erregearekin batera. Hau da, hau zen Frankok izendatu zuen pertsona, benetan transizio horren, egin behar zuten transizio horren gidari, esan ezagun gidari organikoa, estatu sakonetik edo ditzen den horretatik, eta horregatik gain zuzen ere, beste bazen estatu batuekin lotura estuena zeukan, erregimenaren mundutik lotura estuena zeukana, orduan, hau diskusia handia da, behar badauan gehiago da nire, nik gaia ikertu duan neinean nire posizioa, beste batzuek bestela interpretatzen dute, zalantzan dago ere zer perzibitzen zuen garai hartan etak atentoa azaldu zuenean luzatzen zuen erregimenaren luzapenarekin, baino interpretatu daiteke ere zentzu batean ala bestean izan zitekela, ezta? Baino beraiek bazekiten oso pertsona importantea zela erregimenan eta erregimenaren etorkizunerako plangintza horretan edo plan horietan, eta polemiketatik haratago oso argi dago erregimenak oso kolpe handia hartu zuela, eta nunbait Franco berak ere kolpe politiko izateaz gain kolpe pertsonal gisa ere hartu zuela. Ez zuten uste eta bezalako erakunde bat gai izango zenik horrelako zerbait egiteko, batetik esan ezagun teknikoki, militarki, ekintza bera egiteko, eta gero, suposatu zezaken ondorio dimensioagatik, ezta? Eta hor bitxia bada, baina, klaro, eragile ezberdina zeuden jokuan, hartan, eta Espainiar eskalako oposizio antifrankistan ere batzuk oso gaizki hartu zuten, gaindituta gelditzen zielako, bapatean eta agertzen zelako erregimenari kalte gehien egiteko gaitasuna zuen eragile gisa, eta ausardia handiena zuen eragile gisa, eta hori ez zen lotzen Espainiar tradizio errepublikarrarekin, ez da PC-rekin, ez da alako alderdiekin, baizik eta tradizio berri batekin, eta independentismoarekin alegia, eta horrek batzuk erabat deskolokatuta utzi zituen. Carrillo berak eta PC-ren ingurukoek oso irakurketa kaskarrak egin zituzten, eta horiek izan ziren beste konspirazioaren teoria auspotu zutenak. Garai hartan, Komisiones Obreras eta beste batzuen kontrako prozeso judizial famatu bat bazen, eta egin zen interpretazioa da hori pixka bat izkutatzeko edo olako gauza gertatu zirela, ezta? Orduan sakonean konspirazioaren beste variazio batzuk, ezta? Baina hori deskolokearekin lotuta dago, ez? Garai hartan bazen tradizio historiko bat errepublikarekin lotzen zena, baina ordurako nabarmena zen frankismoak aurrean zuen arazo handian eta erronka handiena euskal independentismoa zela eta maila handi batean eta erakundea. Horre nik Nafarroako transizioan inguruan idatzi nuen liburua denbora bat eman nuen ikerketa batzuk egiten, eta erregimenaren dokumentazioan hori bera agertzen da. Momentu batean ikusten balin bada zerbitzu sekretuak eta polizia politikoak nola hartzen zuen antifrankismoa, ikusten da lehenbiziko momentuan gerla bukatzen denean makisa eta resistentzia da jo puntuan, gero batez ere alderdi komunista, eta momentun batean beraiek ere zerbitzu sekretuen eta polizia politikoaren berregiturapen bat egiten duten, zuzen ere esanaz, etxaiaia da, ez da alderdi komunista baizik eta. Eta
horregatik hori idatzita dago, dokumentatuta dago, eta beraiek horrelako aldaketa bat egiten dute, eta hori konfirmatzen da, egia esan gainditzen da Carrero Blancoren kontrako atentatuaz. Orduan inpaktu handia izan zuen, gure jendartean inpaktu kantugintzan ere eta dantzagintza herrikoian ere utzi zuen, kanta ezagun batekin eta bar, eta denbora pasata meme txisteta denetari gertatu da. Lehen esan bezala, bitxia da, zen diktadura baten bigarren agintari nagusia izanik, bere oroimena legez babestua dagoelako. Terrorismorik biktimatzat hartua deneinean, ezin da gauza askorik esan Carrero Blancoren heriotzaz, babestuta dago. Oraingo Espainiar legislazioa babesten duelako terrorismoaren biktima bezala. Pentsa ezagun, Franco hil egin ezkero, behar bada gauza bera gertatuko litzateke. Hau da, Franco terrorismoaren biktima izan zitekela. Ez da indisparate handia, zen bigarrena baitzen Carrero Blanco, ez da? Pentsa ezazue Alemanian Hitler olako, ez? Hitler ez zutelako hil, baino Alemaniako ez da gini etxe honetan argitaratu nuen artikulu batean Pariseko polizia buruaren kasua aipatzen nuen. Frantziako poliziaren burua okupazio alemanaren garaietan aliatuak Parisen sartu zutenean epaitu zuten eta antxea fusilatu zuten poliziaren kuartel batean handik uste dut egun gutxitara, ezta. Historia tratatzeko beste modu bat, ezta, esan nahi dute hemen zen Nurembergeko epaiketari gertatu eta horri esker olako zerbait posiblea da, ezta. Posiblea da olako pertsonen oroimena babestua egotea, azken finean bere bizitzaren beste elementu guztien gainetik pasatzen delako, etak hil izanak gaitasuna dauka bere ibilbide osoa zuritzeko. Eta hori da, azken finean, Espainiar estatuan egin zen gogoeta bat, eta gogoeta hori bitxia da, momentu batean, beraiek errelatoaren lehia ditzen zuten, edo deitzen duten hori kudeatzen ari zirenek, erabaki behar zuten noiztik zen eta gaiztoa. Eta hori ez da interesgarria da. Gaiztoa ote zen sortu zenunetik, ala Franco hilondotik demokrazia gomin artean ezarri zenetik, ez? Eta erabaki zuten betidanik zela gaiztoa. Bere alde hon eta txarregin badazpada, bakizu ez egiteko mozketa bat eta nolabait mai gainean ez usteko noizbait izan zitekenik zilegia edo erantzun onargarri bat diktaduraren kontra, ez? Orduan, teoria horren arabera berdin da etak egin duena azken egunean edo frankismoaren lehenbiziko egunetan, hau da, etaren lehenbiziko egunetan nolabait esateko, ez? Eta horrek eraman ditu olako muturretara, ez da? Defendatu behar dute Carrero Blancoren oroimena, baina Melitón Manzanas, pentsa ezagun nortzen Melitón Manzanas, ezaguna torturatzailea, Gestaporen kolaboratzaile, hauzia dokumentatuta dago, ez dira usteak, ez dira konspirazioa, historikoki dokumentutako gertaera dira, tala ere, logika horren arabera, defendatu behar dute. Zen, ez badute defendatzen, kolokan jartzen dute behintzat eta zilegia izan ote zen bere historiaren momentun batean sikiera, ezta? Eta hori nola ezin duten onartu, muturroietara eraman ditu, ez? Eta gero, transizioaren eta irakurketa horiek ere maila batean utxune bat dute, erortzen dira azken finean, justifikatu, zeka, etari jarraipen bat ematen diozun einean, dena gaiztoa lehenbiziko unetik, maila batean esaten ari zara bestaldean zeguna ere gauza berazela. Eta horrela, egin zuten autu horren beste efekto bat, ez? Beste kalte bat, ez da? Lander García, historialaria. Nik ez dizut Carrero Blancori buruzko txiste bat kontatuko. Niretzat magnizidioak oso gai serioa delako. Baina bai baduka dela osnarketa bat, etak Madrilen 1973an Espainiako presidentearen kontra burututako ekintza horren inguruan Operación Ogro pelikulari lotuta. Gilo Pontecorbok zuzendari ospetsuak egindako filma horretan, badago soinu banda bat, nork eta Ennio Morriconek maisuak eginda, Ennio Morricone konpositore ospetsua, saritua, 500 pelikula baino gehiagotan bere lanak egin zituena. Honek, Ennio Morriconek maisuak, Kanto Basko izeneko
pieza bat egin zuen, nun eusko gudariak kantaren notak sartzen dituen. Eta nire osnarketa beti izan da, eta jarretzen du izaten, etako militanteak, gudariak, ala terroristak diren eztabaida horretan, Ennio Morriconek eusko gudariak kanta erabili zuela Operación Ogro pelikularen soinu bandarako. Haustura ala erreforma lana, naiz irratiaren eta Iratzar Fundazioaren elkarlanaren emaitza da.